Iei, kaixo, hementzen nabil, askazala jaten. Itzordu bat dakat gaur gabean eta urduri nago, oso urduri esan dakoa. Norekin den itzordua? Norekin ez, zerekin elkonkizeko debatearekin. Gaur gabean estrenatuko dute ETV-bin, bai, eta bertan izango dira, bertako bikide, guri dena kontatzen. Adi lagunak. Lagunak eta bikote askazali gabe gelditzen nahi naiz, Hau txitxare barruan. Ze pasako da gaur gabian. Irekitan gaudela ikusteko, Ez que ni uste dela urteko estrenua, ez? Konkisa beti eta urtengo edizia gaina berezia denez, bai, gaur... Ez que gube bai azazkal barik geldituko gara gaur ikusiko zu. Ez que oizeder, da izma, betian ikustitugu platuan aste azkenetan, sare sozialetako eta historiakin, aurten nobedadek ikusiko ditugu? Bai, ganera gauze asko preparabindoguz berrie, ze karo, da edizio berrie, eta orduen material pilo bat aukiko gu sare sozialetan, eta gero realitien be bai. Bueno, guantxe garatuko deudanaz, zukalden zemuz moldatzezat, Ni, oizer baino beto. Bueno, azpizuna prestatuko deu, ikusiko zuen limoian ikutu aukiko gu, eta aldi berian, eakutziko igue, aurtengo nobedadian, nundik noa ibiliko dian, konkisen, adi lagunak. Bueno, lagunak eta bikote, garatuko izuet pausuz pausu nundik noa ibiliko gean. Bueno, ingo deuna da txerria azpizuna, ingo deuna da ontzen jarri. Ontzen jarriko deu jogurran eta sojan. Utziko deu bertan, uste da laukitan ingo etela, bertan utziko deu, eta gero ingo deuna da prejitu, jarri pasako deu hemen arrautza hartorinian xetuko deu, ingo deu hor tempura antzeko bat, bertatikan pasako ditugu eta prejitu ingo ditugu. Eta hoi jarriko deu, limoi saltsa baten gainean. Limoi saltsa iteko, ingo deuna da, limoi hone 3 pusketa moztu, gainuntzeko limoiai zuku atea, eta ingo deuna da, azukretan goxatu zuku hori, eta gero ingo deuna da, salda hontan, ingo deuna da, urtu harto irina, bertara sartuko deu, eta ingo deuna da, dana krematu. Limoi saltsa bat ingo deu, simplea. Limoi saltsa oinarrian jungo da, gero jungo da, azpizuna prejituta gainean, eta hoi aberazteko, ingo deuna da, arroza bat, espezia mordokin. Hemen arroza hau dakauna da 2 ordu ja beratzen. Beratzen da honez 2 ordu, 7 minutuan egosiko da. Ingo deuna da, limoi honen zuku ateare bai, eta espezia mordoa sartuko jau limoi horrei. Hemen dakau siapian asila, baldakizu zertan siapia, mostaza. Bale. Mostazan asillak. Bada mostaza naturala etortzen danian asitxo topatzen diala barruan, ez da? Ba, ingo deuna da. Asitxo horiek hartu, baitare jarriko jau kardamomua, intxaur moskatua, kanela pixkak, kurkuma eta hiltzia. Ingo deu limoi hori eundoko zaporia jarri, eta gero arroza bertara botako dugu, bale? Eta gero hemen dakau budan eskua deitzen dela, mano de buda, da zitriko berezi bat, eta zitrikoa erabiliko dugu, bai, hemen idun mehun hori raiatuta botatzeko aberazteko, eta baita ere hemen arrozaire bai botako dugu raiatuta, pixkat freskotasun emateko. Hau da zitriko berezi bat, eta kiston ikutu berezi ematen dio. Gaur dastatuko dugu, bale? Bueno, hemen txeutziko dugu hau, beitu, hemen inbiar deuna da. 3 xerra moztuko deu limoiana, 3 xerratxo, bale? Eta orduan, beste limoi erdia eta beste limoi osuakin ingozuna da zuku atea, bale? Eta gero jarriko dendik azukretan goxatzen, bale? Hoi zure kontu. Eta zuk ingo desuna da, beitu, botako zu ingozuna da tempura hori prestatzen jun. Eta tempura hori prestatzeko, testura egokia eukitzeko, ingozuna da, lehendabizi arrautzan bertara bota, irabiatu, eta ondoren, goiarakin, jungozea bertara botatzen harto irina, puntu ona iritsi arte. Zuk galdetzen jun. Eosin kezka galdetzen jun, bale? Bai. Bertara bota arrautza, azalak eta botatzeko ordakazu esarrakarrontzia berdan, eta hemen harto irina. Bueno, eta nik ingotena da, azpizuna garbitu, eta ontzen jarri. Ze, zoe guain ni bezala jarri zatetan, nervioso, eta? Ondo. Bueno, bikote, aurten, 20. edizioa. Zeona, eta Patagonia bueltatu zeatez, ha? Karo, jatorrira itzuli gara. Jatorrira. 20. urte urrena izan da, zerbait berezien batzan jendia ere zaintzeon.
Eta hoxe... Eta gutxako berrie, bai. Hombre, gutxako berria. Hasiera baten ez zegoen sare sozialik ez ezebez. Hombre, imagina. Patagonian etzan egon sare sozialik. Eta Juanito eta... Eta ya está. Hau ziklaba ekarri zuena, ez da? Zera da maitu da Natale ikusi oso, Hauek zertara datoz. Ikusiko. Hori bai, aurreratu dezakegu behintzat sare sozialetan ere ikusiko dituzuela. Hombre, Juanito eta Korta Kardashian dituko txegu. Ezagin igual. Beharra inbierde. Konparaketa. Hain dotore ibiliko aldia. Vale. Euskal ikutu batekin. Euskal ikutu batekin. Vale. Bueno, hane hongitzazan grabetan ganera reality berezi bat aurikaz. Bai. Eta benetan dinotzut, Kriston Soramena izin zala grabaketa. Eta Kriston Soramena izango da hori editatzea. Hori editatzea eta ikustea bai plazerra izango da. Ze, karo, hauekin gidoirik ez dago. Zu, ja, badago, baino ez du balillo. Baino ez du balillo, ez da. Ezin da baiekin. Bueno, ze nobedade gehiago ukiko ditugu, hola. A ver, bueno, ikusi hogu ganera. Aurten moskitotik gotzea pasako dia berriro, ez da? Claro. Beitu, ni uste dela aurtengo galdera lantaldean. Ze nahiago zue, hotza edo berua? Zukito zen nahiago zu, Isma? Hotza, beti hotza. Zeba gizu haitik, ipinto zu jakabat eta listo. Baina beruakin ezin azala gendu. Ezin azala gendu. Bazara, jejen horrik hasta... Nik otzaldia pasadut, ere onartu behar dizuet. Baina moskito gabere oso ondo bizizan gara. Osak dian bezalaxe. Baina nik nahiago dut laniteko berua, Bai, Bai. Bani bizitzeko eta goxatzeko, bai, baina igual laniteko nahi ototza, Bez? Etortzaitez, ba? Ostras, ba, kapitain nola nik lan azukaldian iteten, ba, hotza bet hortzatzen zait. Eta, urte baten igual detorri altza kapitain bezara, Eiak berotu, egungo nituan, Ai, ama. Kapitain bezala. Bai, gane ikustu zupillo bat, konkiz ez egu. Hombre, bai, nola ez. Zin barrun hemen jazpintzait, bai, eske udure jarri nahi. Baitu. Hau egin behar dezuna da bai, bueno, nik iru mostu behar dituzu. Zergatikan, saltzeten iru lontxa, bale? Baina finak, potolok... Zure kontu, sentimetro ardikuak, bale? A 6 milimetro barkatu betoken. Munda horregla. Moldatu, aldezun moguan, nik jogur hartu eta menutze guain. Jode, gaina ze hona, lehenoko ibilitako pairtaidiak topatuko ditugula bertan, ez da? Penakin hau, nakornere lagun mina da, eta horri da, bazliak ioi ondare bai, esan diazun bezala, beak, bai baina egiten zati, zuze batzea etorten honea, zea kapitain bezala, eta zati, bezai beheiak berotu. Eta iku asko maite orduan. Nakor, Hori da. Beha, bai, ikutsuguz batzuk ganera, bueno, ordau bat ganera oso, bueno, jenta dagoela denpora guztien hor behira, eta ja komentatzen ia ze pasetan dan, ba, akigu nogaz. Esan, porque ez da izen nibu. Eneko banjoren bete. Ai, Eneko. Claro, kontua da, Eneko bi aldiz irabazle izan da. Hombre. Irugarrengo bat izango da. Peso potencia, no? Claro, peso potencia. Chupito, peso potencia esaten du makoitzean, chupito, limoiz, chupito, por favor. Baina bai, claro, jendeak ere asko eskatu du, sare sozialetan gu beti egote bidatzen, zer esaten duten, eta asko eskatu dute, partaide hoiak ekarri ez dakize, ba, aurten, 20. edizioan izan batzun, argita garbi. Ze ona. Eta, nola ikusi dia partaide hoiak? Etorri dia hobeto, etorri dia okerro, etorri dia pentsatzen... Ez que bakotza beramana da, han, eldu zirenean horra Argentinara, akontan zara, han abioiaitik bajatu ziren, eta karo, han topa gendu zen batzuk maiatan, beste batzuk frakamotzetan, beste batzuk, karo, ez dakiri, zaurien jakin norantza... Nik uste fizikoki batzuk, ba, hobeto daudela beste batzuia denborarekin, ba, bueno, ez hain beste, ez dia oso ondo preparatu, baina, karo... Ez gira zenetan sartuko, zein, Nik izuten mango, Baina, bazpare. Baina, egia da azkenen partaide berriak diala, baina hau egia badakite. Badakite, eta baita de trampak iteko, eta, bueno, ikusiko da, ze pasakoan, baina, bueno. Horre gara izan trampak esan dezula. Nola ibili behartzaten beti danan atzetikan horra, nola egin trampak eta jende gustatzea otrekin bainak iten ibiltzia, ez da? Ba, eta ganera, karo, ba, Juanito eta Kortan eskolakoak badire, bakizu. Erra sekao. Kontazoen anekdota bat zelan sartu zauen metzeru bet, zizkeru bet, eta Kortak adibidez barrabietan ipini zauen zintaizlanteagaz, eta gero gonzan aventura guztien... Zintaizlante peauta? Bai. Ezin kendu. Garbitzeko garaia, nola izan da? Depilación. Claro.
Bai, egon bagara oso zur, karo, batzutan ez dire konturatuten mikrofonoa dekiela, eta batzutan auriri eskapa egiten jakie, bitu de repente hau bindot, hau trampea, Karo. Taka, eta zuek entzuten. Karo. I, trampa iten bazue, ondo egin. Ja, eta ez kontau. Ez que, karo, isilduta gehoia bukaran guri kontau. Karo, gero bukatzen danen, abentura bukatzen dutenen, elkarrizketa bat egiten diegu, sare sozialetarako, eta baitare debaterako, eta gu gehu izaten gara. Elkarrizketa hori egiten duguna, eta, karo, nola ja ezagutzen gaituen, bueno, pixka dia lasaitu iteia eta dana kontatzei gue. Kotillo eta saltxe guzti, baietzen. Eta zuek, aprobetxat eta rapata. Hombre! Josean Nizmaren txat, badakizu zer, hau pasaude. Dana kontatzei gue. Zer da eskatzen duen aurren area iritsita? Zer eskatzen duen? Hamburguesea beti. Hamburguesa, eta gero baitare hortzak garbitu baino, dutxa baino gehiago hortzak, ez da zergatik. Kuriosoa da, hortzak garbitzeko ingiene pixkateako ez da utziko segula hortzetako pasta ematen izat. Da gero abitu, truko bat ezango temen. Karo, niego nintzen hanbe bai. Nire trukoa beti izin zan, hori txubazkerue bakizu belkro zatie. Belkro agaz egoten nintzen han, egunero. Treki, orduan badakizue. Konkizera basoa zie, belkroa zeozetako da. Eta gero belkro zaitu eta... Madre mia, bai. Unos paluegos. Porque hori ere komentatu behar da. Usaia. Gure gana datoz besarkatu eta... Telebistan ez da usaitzen, no ere, Ufa, nola usaitzen duen. Oso gaizki, Oso gaizki. Bueno, eta zuen eginkizuna bestela, berdina izango da? Bai. Bai. Han segiduko gu. Bai, saltxoa gaz. Bai, egongo gara, astelenetik ostiralea sare sozialak eramaten, eta, bueno, han grabatutako reportajeak eta zuei, bueno, erakusten, eta hortaz gain, asteazkenetan debatean egongo gara, baita ere, pixkat bide izaten, bueno, patxik eta gainontzeko debatean esaten dutena, eta etxean komentatzen dana, guk eramango deu. Ona. Bueno, bagoaz txer gitxarraka, aurreatu deu zerbait, ez gehiagi, baina zeituan jarraituko deu martxan, ingo deuna da musutrukea jungo gea, eta bertan ingo egoena manon buda hoeak utzi, eta geho gaina koktel bat prepatu, beak, guazin ikustea. Kaixo Joseba, Aspaldiko, Noelia Naz, Gernikatik, Musutru kafean txokiko ardura duenadaz, ezagutzen gara, ja. Gaur erakutsiko zut gauza oso berezi bat, Buda eskua deko izena, eta ikusiko duzu ze polita da. Hau da Buda eskuaren landara, oso berezia da, gu guretxean asko gustatzen zaizkigun zitrikoak eta mota askotarakoa deko guz, lima, limoia, kalamondin, limakuat, eta bueno, baina segurenez bereziena hau da, ez da? Aldugun guztize landatzen dugu gero tabernara eramateko eta etxekoak izateko. Osa, kilometro zero total. Budaren eskua hau da, Indiatik dator, eta Budaren eskua deko izena ze dirudi bi esku oroitzen, ez da? Eta honek izango ziren, atxamarrak. Nere ustez, bere ezaugarririk nagusiena, bere aroma edo usaina izango litzatek, ez da? Eta, bueno, erabiltzen da, kokteilak egiteko, pastelari, aroma gehiago emateko. Bueno, Joseba, badaiko nire esku artean Buda eskua, eta berai musutrukera goaz, koktel bat egitera, honegaz. Bueno, Joseba, musutrukera etorri gara, badeko hemen gure Buda eskua, eta gaur egingo dugu koktel oso berezi bat, basurde deko izena. Eta hone dira osagaiak. Egin dugu basurde bat, edalontxi bezala, zegatxik, ze gu Urdaibain bizi gara, badakizu hemen basurde asko dauela, baina ezke gainera, rugby taldeko maskota edo figura basurdea da. Ez duzu jakingo, baina ni rugbilaria naz, eta horregatik egin dugu basurde bat. Eta basurdeaz gain, beste bateko oso politxe unikornioa dela. Gu ja hemen Musutruken 20 urte daramagu ja, eta, bueno, ez da taberna normala. Ze, klaro, erakusketak egiten ditugu, kontzertuak, erakusleioak ere, koktelak, baina ezke guk ez dugu eboten bakarrik edatekoa, jateko bai, orduan gu dekogu pikoteoko karta bat, lortu dugu bai solete Repsol bat. Eta gero gabaz ja, diskoteka bezala bihurtzen da, orduan, egunien zehar asko aldatzen da. Bale, azteko whisky amerikarra, ametik, 5 zentilitro. Gero, amareto,
2 zentilitro. Gero, ahabizukua. Fruitu gorrizko siropea. Hori nahaztuko dugu apurbet, koiaragaz, klaro, siropea lodiagoa da, orain, izotza bota, eta agitatu. Orain motoko dugu izotz bat, bakarra, egin dugu mezkla, betu ze kolore polita deko, eta azkenean motoko dugu ginger beer refreskoa goian. Hartuko dugu zati bat. Bale, azkeneko tokea emoteko birrinduko dugu apurbet azala. Goiko partean, aromatizartzeko. Hierba buena, hortukoa da bai da. Eta, bueno, toke berezia edo simpatikoa emoteko, gominola bi pajita, eta dago prest edateko. Bueno, Joseba, hemen dekogu gaur egindako koktela, gure basurdea, udaren esku arabili dugu, eta, bueno, badakizu nun gauden, Gernikako Musotru kafean txokian. Gero arte! Ai, ama, Noelia, hoi da hoi frutua zenukana fresko eta eharra, eta gero ze koktele eharra, Ai, ama. Ai, ama, basurdia egin, da guzti, Bueno, bezarka da hondi bat, jarraitu goxatu arazten, eta goxatzen eba, eta hemen jarraituko dugu, ezta? Hemen inbiar deuna da, aziteko bukatzen jarraitu, bale? Ikin behar deketa bain izma, horri illa arrotzen, illa indigu hemen bizkotxua. Ez, lasai, ondo ziok. Ingo ekena de guain, goierak botatzen jungo aiz, eta nazten aldi berian... ona? Bai, onea. Vale. Lortu arte testura tempura bat izango basan bezala. Bakizu zatean tempura? Bai, a ver. Hortzetako pasta baina pizka suabeagoa, vale? Venga. Eta gero eztigan azpizuna pasatuko dugu prejitzeko. Eta zu, bukatu behar dezu zukua iten, eta ni jarriko eta hau karamelizatzen, da gero zukua botako dugu bertara, bale? Vale. Venga, ekin ningo dugu honekin. Pozaian edia. Bueno, eta sare sozialetan, zenba, jende asko jarraitzizue, zenba jende dijo ahorratzea? Mordo bat, ez da? Bai, guaz egintzezan ganera, egintzezan hogeita marmille. Oso gutxi. Bai, Instagramen, eta oin jadauz ia 71.000 pertsona hor. Eta gaina Euskal Herritik kanpore, bai, Ego Amerikan ere, bueno, Ego Amerikan kanpotekan jende asko jarraitzeu? Bai, Zer galdetzen jendia gehiena sare sozialetan? No gira bazi dau. Hori gehiena. Galdera tipikoa, besta da. No gira bazi dau, galdetzen nahi zera, zen negira zeun bukaeran. Denbora guztien. Pelikulan bukaera, zautu? Bai. Eta hori eta gero, no zigotzen dan kapituloa YouTubera. Lazai egonetxean, lazai egongo da. Hortaz gain baitare, bideo ugari egiten ditu, baina arrakasta handia izaten dute baitare making ofak. Bai, hau da, jokuak eta dueluak nola prestatzen ditugun, jendiai pilo bat interesatzen zaie, ez da pixka jakitea. Ba, eta gure hankasartxan bebai. Baita, lantalde aurkeztea, eta horrelakoak, eta, bueno. Bueno, oizader, bitu, oso ondo indezu zukua, da gaina nola, zuku gehiago biharreten, gero, espezia horiek danak nazteko, ingo detena da, hemendikan hartu hauia gure limoi saltxaiteko, eta bertan beste limoi hori ingozu, bale? Bale. Guain, osoikan moztu eta birrindu, bale? Venga, bale. Venga, hoi zure kontu, eta nik ingoetena da jarri kasula epeltzen gero arroza egosteko, eta beste alde batetikan, hau, atentu den bihar naiz, hor bota eten karamelua eta limoiakin jarabe bat iteko, eta loditzen danean, botako jotemen salda, eta harto irina dakatena da, nahaztuta, Nindetena da, nahaztu, bakizu ezer gatika, harto irina botatzen bade borrea, zuzenian, beruan, grumitua gelditzen dira. Aldiz, hotzian nahazten bazu, segituan nahaztutzen da. Vale? Joder, zenbatik azten da, patia dela, Bueno, Isma, eta jokuak, probatu dituzutanak ebai aurrekortetan bezala? Ez que, oingo urtean... Seite parre. Bueno, bizirik dago behintzat ikusten duzen bezala, xe? Beti zehoz ere pasetan gata. Ba, hemen deko tarritxo bate sartute, hemen zeba... Nola sart? Aurtain sartuta? Kutu. Bai. Bai, balina matik, balin mato. Arritzko txitxarra. Bai, txikitzu bet, bai. Hau izin zan, oindela 2 urtekoa. Gero burue zabaldu nauen, lehenko urtean. Gatxiz, amar. Bai, bambu zati bezi, jauzi jatan burure. Soldata igo die, o... Eke ba? Gaue, amarri. Seguro agarrille berrilla. Atorri ezgo. Eta ingo urtean, bitu, sartu nauen nola atzamarlo di, hankako atzamarlo di uretan, eta zani nauen bitu, josan goini. Ezan gotzu gauzetzu bet. Oingo urtean enoa probetan, enoa probetan jolaza? Kristo notza iten da, banera. Ez que bigra dutan, ure. Baina, bueno, nik eskertzet, porque disgusto batzuk ematen dizkit urte da, Joseba. Bai, susto galandak, ez da?
Proba bitan, hijo, eta danak urduri eta beha lazai. Ni beti lazai, ez que, a ver, normala da, etxetik, jenta beti esaten dago, jo, zelango enbidie, jolasa probetea eta ez probetea eta hori gauzu guztiek, eta nitzako bai izin zan, bueno, Karibean, karo, fazilagoa dalako, zedeko zu urberoa, temperatura beha iberoa, eta orduen, kriston enbidie emoten dago, jolasa probetea, zeda gehien guztetan dena, baina, oingo urtean, ez, por lo que sea, oingo urtean ez. Baina ongea baita ere, pixka gastronomia, bertako gastronomia probatzen, porque, claro, Argentinan oso ondo jaten da. Oso ondo. Eta hor txibiri gara. Asado argentino. Netzako, pieza desberdina dia, gehiegi egiten duen, baina xamurra gelditzen dira alde berian, gehiegi egiten duen, hori ebe. Gure, goituta gaude gutxi oinda jaten, baina oso goxua egiten. Bitu, joaten gintzen arantza eta beti esaten gendun, okela, mesedez, muy nada. Eta ulertu zuten azkenean, kostata, baina ulertu zuten. Bai. Ardau, bai, Argentinako ardau, Oso goxo baitare. Oso, bai, 3-4 kilo gehiago ekarri iteu, Bai, normalan galdute duguz, eta gurtan irabazik. Eta zemu zibilidia konkursantiak, galdu ditu kilo askore, bai? Goze asko pasa dute? Bai, beraiek ez dia ibiliko bezain ondo, baina, bueno, denetarik egon da. Baitare pixatu egiten ditugu, izpiluan ikusten dira, eta, bueno, ikusten. Eta hori aurrekotan ez da pasa, o bai? Bai. Baina hori bukaeran. Bai, bukaeran. Eta, ganera, arritu ditu, ze, karo, normalean, fuertenat dauzenak, geha galtzan daurie. Karo, masa muskularra. Hoi da, bai. Eta zue bilok, probatu aldituzue behaie jan berri zatituzten xomorruak eta bestiak, ez dakit, han ez dakit diongoian tarantulak, ez? Beste eso se topatuko dugu haingoan, ez da? Beste animali batzuk, bai. Bai, beste animali batzuk badaoz. Oingo urtean ez, normalean bai, a ber, probau. Bueno, aurreko urtean adibidez zururi janaria lapurtu genion. Egi da. Eta probatu genuen. Bai, probatu genitun latak eta aizu oso goxua daude, ez dakit zertazke jatzen. Bai, Saltamontiak osertzian, zehazki. Ez, hori izan normala. Hori izan, bentreska. Bentreska. Vale. Latak. Bai, normalean honik bebai. Bai, jendean izatu, sardinak ez dakize, jo, nik gustazko, jatik duen sardinak latak, hori bakarri dakasunian beste gauza bat izangoa. Claro. Nahiko komodonoak dire. Zesta hori egiten ez, ebez, kampamenduri eltzean dire eta ala patxinga. Itxun hor, eta ez da hori egiten ez. Eiza ez ebez. Bueno, baten bai, ez? Bai. Zertu zaurien? Ezakit. Bueno, zer hartzen duen. Baina kontua da ezakitela, ni bezala, ez dia oso trebeak eta karo. Imaginatu. Donakin konpontu bihar. Karo. Baina, karo, Zukal Herrin ikusten balin badue, gero ideiak hartuta han zezein gau, ez? Ez que zako gauda ez egitezu, Ez que ezin duzu inez ebezolan berezirik, ez? Arroza gaz bakarrik eta sardina batzuk zer. Ezin duzu gauza asko inventatu, Paia triste bat, de hola tristea. Imagina zeuke barda baitare, real. Bueno, hemen bagoaz, ikusi zuezen bat espezia bota deune, espezia guztia bota ditut, korpukuma pixkate bai botako jo, eta hau ingo deuna da gero, arrozakin naztu, Hemen utziko deu, irekin du, eta irekin ostian, bere zapore guztik hartzen, utziko deuna da zutatik kanpo, bestela gehiagin morreztuko zaigu. Ikusi zu hordaka kurkuma pixkat hori nahi dezein, hartuko etela goiaratxo hau. Olain merda, eske ni beti ikustet hau? Bai. Olain merda? Bai, bestela olea junda, gaina zu dazkazun bekaino jekin, bestela kiribildu. Luze ditu. Bai. Hola, xe. Vale, eta hau daka geho, listo, ja arrozea botatzeko. Eta hainbeste urte ibilita gehoan, eundoko anekdotak eukikoitu zu, ez da? Galdetu india zu horrez, da? Bota gehiago. Bai, venga. Zu honekin eman, eta ni goiaraka da botako izut. Eta gero gehiago berbau, esango izu gehiago. Vale. Anekdotak. Anekdotak, a ver. Bueno, kamaratzian. Hombre. Aurrian... Pare bat liburu idazteko bai, Bai, Pare bat liburu idazteko. Bueno, ni akordetan az bat, oize errena, bere lehenengo urtea. Auskalo zidio... Beti berdina, kontatzen zu. Ez que mundiala izin zan, bitu. Egon gintzen zanan ondartzan eta justo ezin izin zan lantzara igo. Ta orduen, idea bikainak inzaben, zein izin zan plastikuz kusilla bat, ipintea. Hango ingenieri batek, esan zuen. Jarri aurki plastikozkoa eta gaine. Ze pasau zan, bera igozan zillara, eta karo, hori ondoratu inzan, eta orduen, oizerrez inzauen, plastapla. Lurrai hau zizan, osea, hori mundiala izin zan. Eta gero aparte... Baina ez tan lesionatu zu bezala, Isma. Ez. Hori gira. Bera Euskal Herrian lesionatu da. Gero deku kakatan asuntue. Kakatan bakizu hori armi arma. Bai.
Oizerrek, kriston arachnofobia deko. Bai, eta... Nire proba hori gaizki pasako nun, Ba, nik esan behar igual dizut... eskukin hartzeko, bale, baino haukin hartzeko... Nik esan behar dizut, lehen da biziko urtean oso gaizki pasanula, eta izan zen terapia de txoke esaten dana, eta guain ezakat problema. Bain, maitasun hartu direzu? Hori ere, Bueno, maitasunare ez, baina, bueno... Baina, eskuen ipin izan duen bat. Eskuen ipin duen bat, eta hori guain dela 3 urte, pentsa ezin. Eta adibidez, ez du pikatzen, oie, no? Bai. Soia dakae? Beha txikia. Koskaiteue. Bai, koskaiteue. Ez, eta gero handitu iten gatzu hori partea, bakarrik handitu. Bai. Baina erle batek, listorra batek pikatzia bezala, gutxo bera. Min handiagoa da. Gehiago, bai. Zergatik esatezu, pasata izulako. Pasaiketan, bai. Bueno, berro beste bat. Anedota gehiago, bueno, Isma adibidez, lokartu egiten da, grabazioa dugun lehen, eta nor dijoa bera eslatzea beti, ni neu. Eta nola topatzen dut, horrela. Horrelakoak gertatzen dira. Hola, pospozik ganera. Edo behin galdu zan, final batian, azizan, okuntzan pixkatora esploradora bezala, eta galdu intzan da, ekipo erdia Ismaren bila. Isma! Ni pinganiotik entzuten. Ta zu, lo ez zinan lo, no? Nia, topetan eta eleku topetan, nia, nondan finala, Ia grabak eta gelditu behar izan genuen Isma topatzeko. Jope. Lan emoten. Noiz pasatzen zezue hobeto? Antzaudetenian bertan, eango historiakin, porque zuen ondo pasako zuen, baina aldi berian zuen tensio puntuak eko dituzuak. Ja, hemen etorri eta ja debate asteanean da ja jende izirikatzen azte zeatenian benetan. Bueno, desberdin ez dire, da egie da niri asko guztien eta hango partea. Nire bai. Bai, eta egie da, bueno, hau normalean bebai ikusten da hori, jentea denpora guztien ikusten da, gu pozik gauzela. Beha, egun batzutan igual, dekuzu kriston egun txar bat, eta zu kamaran aurran zein bezu, dientez. Eta, kosta egiten da batzutan, beha, bueno, da kriston taldea deko gune, familia da. Kunkizeko lan taldea familia bet da. Asko aipatzen du patxik, baina, bai, azkenen familian bilakatzen dira. Psikologoak, batzutan deko ja, segundo de psikologia aprobaute. Bai. Gainera, han grabatutako, han bizi duzu, eta gero berriz ere men, emititzen danen, berriz ere, bueno, bigarren aukera badaduzu. Beste zu bat pizte da, eta? Bai, politia da, bai. Eta, asko aldatzen da, han bizitzen desunetik gero montaia ikusten desunea? Bai. Bai, ez da? Asko. Ta, batzutan ikustu zuz bideo eta esatu zu, igual ez da gertuko. Por lo que sea. Filtro hori gabe gabiltzan, hau igual? Egun asko dire, ordu pilo bat dire, eta ja, errementaute zauzenan bakarrekin dozule 3 ordulo, azten zara ia kamaran aurran, edo zen gauz esaten, eta gero ikusten dozunea esatu zu, ez maitzi, hau igual ezin da gertu. Karo, making ofak egiteko, juten gara kamerarekin, Ismatabiok, lantaldeko jendiaren gana, eta ja ikusten gaitu eta buelta maten. Maia pesau hauek datoz. Auskalo zertara datoz. Lengurtan ganera bere izena esan gendun bebai. Aipatu. Egi da. Eta bitu azkenean? Hemen txe. Ze polita, Bitu. Bueno, bigote, bago atxirrik itxargat. Nik indetena da hemen, jarriet ekiloria, gero azpizuna bertatik pasa eta prejitzeko. Hemen jarriet ura, arroza egozi eta espezieta botatzeko. Saltxa betu nola loitu zaigun limoi saltxa, eharra itxura dakala, eta dena bidaratuta daukagunez, ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo gea iztu eta esnekiak ikustea, eta ikusiko zuen. Euskal Herriko jogurrek honenan, saria jaso dute. Guazen bertara. Kaixo Joseba, einaun naiz Lazkaumendiko iztuetazpikoa baserritik. Berriki, Tolosako esneki azokan Euskal Herriko jogur honenaren saria eman digute, honen atzean lana handia dago, goazen gure animaliak ikustea eta nondi datorren gure Euskal Herriko jogurrik honena. Hemen ditugu baserriko protagonistak. Beraek lurretik honena jasotzen dute, eta berain honena ematen digute aldi berean. Esan, bi arrazatako beha ditugula iztuetan, Flebik arrazakoak eta Frisoi arrazakoak. Flebik arrazaren berezitasuna esan dela, esne kalitate altua ematen digute, proteina eta grasa altuarekin, eta aldi berean, haragitako oso animalia onak dira. Aipatu iztuetan, lurrari lotuak lan egiten dugula, eta naiz eta negua izan, uraldiak pixka baretu zaigunez, animaliak larrean ditugu. Urte guztian zehar saiatzen gara larrean izaten. Esan, behi pixutxuenak, ama direnak, ikuioan ditugula gehiago zaintzen bai ditugu. Baina bigantxa guztiak larrean ditugu. Aipatizute baserrian,
neska jaiotzen bada, urrixa jaiotzen bada, etorkizunean ama izango dela. Idiskoa jaiotzen bada, hau da, mutila jaiotzen bada aldiz, idia izango da etorkizunean. Iztuetan gaur egun, idiak ekoizten ditugu baita ere. Kasajulianean jatetxarekin gabiltz elkarlanean. Hemen ditugu Ikuluko idi nagusiak, 6 urte betetzear dira, udaberri uda garaia, Aralar mendikatera igotzen ditugu baserritik oinez, neguan aldiz, baserrira jesten ditugu berriro, eta baserrian igarotzen dute negua, bertako larrez berdinetan. Garaiko kernetan, elurteetan, euria handiko garaietan, Ikulura sartzen ditugu, udaberrian jasotako belar goxoa jatera. Azken 6 hilabetetan, beraien alimentazioa aldatzen dugu, alimentazio proteikoagoa jartzen zaie. Beraik ere pixu hartzeko eta haragia hobeto engrasatzeko. Iztu eta produktuen gama zabala da. Hemen dugu jogur txapelduna, jogur krematxu honen ezaugarri nagusia, esango dugu proteina altua eta esnearen berezko zaporea mantentzen dituela direla. Jogur krematxoen atalean, aipatu, jogur gaingabetua eta jogur naturala. Eta proteina altuko esnekien atalean, naturala eta marrubiduna. Aipatu beste urteetan ere sari ezberdina jaso izan ditugula, beraien artean eta guretzat oso garrantzitsua 2020an Eusko Jaurlaritzak eman ziguen ustiategi onenaren saria. Artisau izozkien kasuan aipatu, gaur egun 5 zapore izozki egiten ditugu, vainilla, urra, txokolatea, limoia eta jogurra. Berritasunen artean aipatu proteina altuko esnekia, urte honen hasieran atea berria dugu produktu hau, guretzako oso produktu berezia, 54 gramo proteina, 500 gramo esnekitan sartzea lortu dugu, gure esneak duen proteina altuari esker. Esneki klasikoen kasuan, arroz esnea eta natila ditugu, Amoraren errezeta dira. Arroz esnearen kasuan, Nafarroako arroz ekologikoarekin egiten dugu lan, eta natilen kasuan berriz arrautza gorringoa erabiltzen dugu. Iztuetan esneki ez gain, haragia ere ekoiztu izan dugu beti, baina sekula ez merkaturatu, gaur egun Kasajulian jatetxeari esker, iztuetan bertan edo Kasajulian jatetxean aurki ditzakezue itien txorizoa, saltxitxoia eta etorkizunan etorriko diren produktu ezberdinak. Ezagutu duzue gure egunerokoa, beraz, hilabetean behin, ate irikiak egiten ditugu Iztueta baserrian. Adibili gure sare sozialetan, eta baita web orrian ere. Animatu eta parte hartu, gu ezagutzera etorri. Oraingoan ez duzu aitzakiari, Joseba, hemen izango gara zure zain. Ondo izan, urren arte. Hau, painaut, oidekoi, gauza mordua eta txukunak ititu zuena, Ai, ama, eta gero sari hori, dakazuen Ikulu txukunena, hoi sari potoluak, horiek, ondo zaititu zuela gauzak eta pulamento askokin ititu zuela. Bezarka da hondi bat, eta jarraitu horrela, gudanontzako lako elikagaionak iten ez da? Ze garrantzitsua, holako ekoizle geotia gure hueltan. Bezarka da hondi bat. Guriakin jarraitu behar dugu. Hemen esan dizuten bezala, dakau, ekilore olioa berotzen, inbiar eta azpizuna pasa, hemen izmak pestatu duen mejungetikan prejitu eta kanpora. Eta gero hori jarriko dugu, plateran gainean, limoi saltzan gainean. Hemen dakatena da, ura irekiten ebai jarrietela leno, indetena da, sukatu, hemen neukan arroza, eta hau, egostea batakoet, gero bai ingo dugu da hau iragazi arrozan gainea, eta bestalde ingozuna da emulsioa, bion artian ebazio, bale? Emulsioa dakizu, maionesa. Bai, maionesa. Maionesa bat. Ingozuna da, arrautza bota, eta ingo dugu soja maionesa. Orduan, arrautza botako zu, soja hor dakasunan erdila hola botako jozu, eta ingozuna da, horrek ez du biharko ez limoik, baina bueno, botako jozu, hemen, honen raiadura pixka botako jozu, bale? Botako jozuna da, bihatz bat iten badu maionesa,
beste bi olilua. Eta gero azpin sartu, eta birrindu, bale? A ver, este que mosten, venga. Bai, eske mostingo ya está, ikusiko zu. Programa ziratzen esan dezu, trebea zehala zukaldean. Egida, con actitud, beti. Kontatu zuen trebetasuna zukaldean. Ze zukaldatzen dezuela egun berezitan, a ver. Ni naiz oso trebea jaten, bale? Eta hori egia. Baina inbier da hortako ere bai, eh? Hombre! Batzuk ez dira eta hortan trebiak. Baina, bueno, ni egia da postrak egiteko. Bai, asko disfrutatzen dut postrak egiten. Ze ona. Baina, hola, egunerokotasunean, bueno, beharra dudalako bazkaltzeko, baina bestela... Isma, suposatzen baina da kiko zu treba. plater rizarren bat esatezula gaur gonbidatua da, tos, o gaur... Beitu. Konkiz ikusiko deu, estelen gabian da bilagundaz dut etxea, ze prestatzen zu? Ba, ez da platera, baina boniato asko gustatzen Bai, zait, gozua boniatoa, horre, gauza eta nik ederra. boniatoa labenitet, kominoa botaz, eta Bai. oso goxua gehatzen zait. Bueno, eta ahi, Isma? Paella. Paella? Bai. Asko ustean eta ganera ona. etxean eitea, eta ganera lagune datoz beti Zerren egiten dek paella? Nik ez Iten dut dut probatu, okelana. nik ez dut probatu. Okelana ze fasilagoa da. Bai. Nitzako guztut, bai. Hombre, ahi horrei harrapatu jo puntua. Bai, Eta ara nire gila amaketan nahitezu, baina zeitezu adibidez. Hau bezala txerriara gilakin, oliaskoakin, untxillakin, Babitu, zerrekin egiten dek? iten un poquito naste borrastes, que igual da arroza con cosas, esaten da. Arroza con cosas. Bai, arroza con cosas. A ver, iten dutena da, salchitzek hartu beha, salchitzek karnizerizkoa, nada Vale. de plásticos. Perfecto. Horrik. Gero, loma dobao. Vale. Hori izan da. Bai, ondutako solomua, Hori piper da. hautzetan, ez da? Naturala be bai. Iten dut Naturala ere mezcla. bai, pixkat billetetik pixka, bale? Eta gero bota iten dut, oiaskoa. Oliaskoa. Ba, hori da. Bota iten dut oiasko eta listo. Balimada, ho. Bai. Horregaz, bai, hori da, balimao. Horregaz nahiko. Ze ganera dekote, bueno, etxean dekot pertsona, atoso berezi beba jatekoa, bakizu, bitu, topa hori indote, berak esaten dago el palito. Eta bakizu hori zer dan da, hori tomatea egiten danean eta asala, tomatan asala, gero hola ninten da. Bai, kiribildu iten da. Eta zeta, los palitos no me gusta, ez da, Bakendu. palitos, ez. Normalean ze egiten dut, berdure guztiek egiten da, dana pasaba emetik eta listo. Ah, bueno, hola, Nik ez dut probatu, hori. Ez beha, tortilla bain gendun baten kompetizioa gendun. Tortilla, bai, gaina izan zinean maltzurra hortan. Kao, tortillak beha oso goxua egiten dut, esan zuen, bueno, guazen kompetizio bat egitea. Han, Karibean, tortilla de patatas, patata tortillan gendun, eta ze pasazan, Isma? Empaten gendun. Empatatu gendun. Empate? Bai. Nola da empate hori, a ver, nola da empate? Epaimaikideak izan zirelako gure lankideak jakin gabe zeintzan tortilla bakoitza. Bai, Eta behar empatea nirea egon maitu zara lehenengokoa. Bueno, hori gezurra da. Hombre, Horre hontan desempatia, no? Horre hontan Eta desempatia. gainera, galdetzen gendun nia publikoari zer dan tortilla. Kipuiagaz edo kipuia bari, bakitzu hori da tipikoa. Eta guk Horrez dago ez da gaigari. kipuiagaz ingen du. Favorez. Hombre, Bilak, ez da? Danak tipulakin. dana. Hombre. Zutxan guztien gatzu kipuiagaz edo Bi kipuia bari. tipulakin, bai. Eta Oso piperra ondo, balimaga ere, bai, barroa. Bitu, barrure. Oso ondo. Bueno, hau erdia Venga. Bai, bai, hoi bukatu inbiar dugu, eh? Erdia. Erdia. Vale, ni hemen, ni Juan, honen bila. Bota. Ya está, baina ya bota dezu erdia. Bai. Venga. Eta hori, apurke. Bai. Ia. Azpizuna ingo dugu olilua desente fuerte, bota, eta ingo deuna da tita. Barrutikan pixka gordina gelditzen badare, hau xamurra egongo. Eta behitu ze gauza goxioak ingo ditugu, eh? Ha, Banoa. eharra gaurkoan ebai. Fuerte da tiro, emongo txet. Fuerte, Venga, va. eurra. Hoi da fuerte. Bai. Topera. Oia, eta hik behian mantendu. Trukoa egenek behian mantendu bereketzak altza, bale? Altzatzen baek arrisko dakak mosteko. Beha junber da errapatzen. Eta hori nahiko fina geratuko zaizu, oldun olio pixka gehiago eta pixka gehiago loitzeko. Venga, ba. Bueno, eta hi, dana Bai. konkiz alda zuen bizitza, no aparteko lanak eba egite dituzuela badakit, ezta? Bai, aparteko lana, bueno, hasi zeu, adibidez. Bueno, elkarrekin Ismeder proiektua dugu, DJ lanetan ibiltzen garela, Vale. festa juten garela animatzen. Ezkontzetan. Ezkontza baita ere. Eta gero, bueno, ni gaztean ibiltzen naiz, badakizu esatari moduan, larun batero janbegarekin, to gaztea egiten dut, bideoak ere egiten ditugu, eta zu? Bueno, ni antzerki munduan segitan dut ondo inodeko improkomeriak edo improtxo gabe bai. Vale. Eta da improvisazio antzerki bat, hau da publikoa. Bueno, bertsolaritzan antzekoa, Vale. baina antzerki egat. Bapatekuak, eh? Bai, bapatekoa, publikoak idazten dago Baina- gai eta guk Benetan? olatzen bitartean hori egiten dugu. Ze ona. Bai, bai. Eta ze gai botatzeizkile? Ba, danetarik egoten da. De hecho, dau jolaz bat esaten da telebista mandoa. Bai? Eta ipini, bueno, aurik esan badaurie, bai, eske bi gauze batera ez dakit eziten. Ja. Esan badaurie, Gelditu lasai, eh? telebista saioak, ez? Bai. Eta normalan beti agertu iten da, Goenkale,
eta baten ingendun Goenkale Breaking Bad batera. Bakiz hori zitzen zan. Eta gero, mandoekin egin bezun da. Aurrera eta atzera ezaten dau batek, eta orduen, aktorea gogoratu inbadau, zezan dauen, gero atzera antzaiten dozunen, gauze berdin egiteko. No, hola goko gauze bereziek agertzen. Eske, improvisazioa baita ere gure lanean asko dago, hortan. Egi da. Sare sozialetan guk asko improvisatzen. Bueno, eta debatean. Improvisatzen dugu. Debatean bai, gidoia pasau egiten dozko, eta ez dugu egiten kasuri bez. Gure gertatzen zaigu gure bai, Baita, Bai, gu esaten dugu, gidoiari jarte du gidoia, zuzendarik esateiz beste goza, eta nina eten esate. Eskerra beha daudela, bestela. Egi da. Tagi zeingo nun bezala. Bueno, hauek, listo azkau ia, Ostras, zenako itxura, Beitu, hemen dakau arroza txuri-txuri, garbi-garbi, eta guain emango dioguna da fundamentua, hemen dakau mejunja guztiakin. Baina bai ingo dugu iragatzi. Zergatikan, nola bota dion kanela eta hor erramua eta dana, hori ingo duguna da iragatzi. Bertara botako dugu. Vale. Horrela, xe. Zemu zoaz, Isma? Ez dakito, hola, nan. Hori listo ziok. Bai. Bai. Eskerrak, eske tentsioak ikusiet. Onaiz, Beti akorra bitenaz nire amataz, hau maionez aiterakoan, nire ama, bete esate jozten, bueno, el típico mito, ez? Zer. Ba, zozen alonan... Hilekoakin, ez da? Hilekoakin, moztu iten dela, hori egida? Ez, mito. Hilekoakin beste gauz asko gertatzen dira, baina hoxe ez. Baina justo maionezaina? Justo maionezaina, ez. Bueno, hau behitu zeitxura hartu duen, Goxo-goxua espesia mordokin, vale? Hau ingo deuna da, sakarrontzira bota espeziak eta honea. Hemen dakau azpizuna, hemen dakau arroza, krema, horrein behar duena behitu. Hau kenduko jau. Vale. Eta ingo jo zuena da, iepa, hau bota raiatuta gainetik, vale? Botako jau, bai horrei, eta baita limoi saltzaie bai, vale? Vale. Eta honea botako ditu gure bai sesamuak barroa, vale? Vale. Venga, eta egin dakau den-dena. Oso ondo, hau ere garbitzera, hau ere bai. Bueno, eta, bakizu kickboxing itezen nula, jarraitzen dezu horrekin? Epa, eta zu badakizu hori. Ni txoi txiki asko azkat, Ikustet. Benetan? Moment, bai. Azuk ere tenekin? Ez? ¡Qué fuerte! Bueno, baina, Euskal Herria oso anteatu nahi da, Claro, banekin Euskaldantza zazpi urte edo sortzi urte. 10 urte, Euskaldantza bide funky, bai. Ba, momentu enten ez, lesio batekin ibili naiz, baina egon itzan, eta guztu handiz egiten gainera. Zer medikuak esan zian, intzazu kirol hola lasai bat, anik kickboxing apuntatu nintzen, porque me bala marcha esateana, eta ikaragarria. Ikaragarria da. Bai, guaitxe. Ni Bartzelona nintzen, da, iten une, bai, full konta. Ni Bartzelona ikasten egon nintzen, urte bete, eta han olatu ike, surfiteko. Eta zeo zein behar nun, eta juten nintzen gimnasio bat, eta iten zuen full konta eta kickboxing. Egun baten zur, nala, beste eta gamor, eta kiston golpea jasotzen ditun, Hori, hemen sortzuten eskan, da, bueno, mantentzen un, baina guain. Zinturo itxurilla, bale? Zinturo itxurilla, Baina, bueno... Gogorra da kiroloiek, Bai, baina, bueno... Baina, bueno, badaude lasaitiare, bai. Badaude kontaktu txikinitia eta goxatzia ere bai, Eta oso ondo torten dira energia askatuta, indartxu goteko. Estiloekin, hola? Estiloekin, boto. Ezin jo, hemen pegatu behar du. Claro. Bueno, gehiagez eskatu, Zemen. Mira, boom, Nikolai. Toman por saco. Zema botako jot? Hor nahiko, ni usten dut hor nahiko. Vale, ingo deuna da hemen arroza. Hor jarriko ditugu guain. Aber, hemen, sardezkakin, pintza hundi honekin. Ni uste pintxatzuakin jarriko ditugula, eta sardezkakin laguntzen. Ai, ama, ze bokadituak ditugun hemen. Limoi saltxa hau dao, itxura batekin, eta horrin dezuen soja saltxa hori bai arra, ez da? Bai. Nik uste baietz. Venga, bai, ingotuguna dauek hemen jarri. Horrela, hemen beste bat, horrela, xe. Eta guain inbiar deuna da, hau bota, eta indeu gaurkoan ebai, indeu. Bueno, gaur gabian, ze hor dutan, esan jendiai, ni baketeta. Bueno, amarraketa hogei? Bai, gutxi gora bera. Amarraketa hogei, gutxi gora bera. Teleberria baituten danan. Bai, eguraldiaren ostean, hortxe gongo gara, debate batekin, kapitula ikusi ostean, kanporatuarekin, eta hortxe gongo gara, dena ematen. Eta zuen, badakizu. Dena ematen, eta... Hashtag, konkiz, eta... Baina, emeti botain behar dugu, gu etorri gara ona, zu urrungu urtean, ia zatozen,
Bizita moduen. Traka, Bizita moduen, aunque bi atal edo. Dane apuntatzen hau, Dane apuntatzen hau, Bi atal. Venga, bi atal. Pikatu inda. Osameni, balizu. Bueno, lagunak, hau hemen utziko dugu eta geokua, vale? Mi esker retortzeatik, mi esker laguntzeatik, eta jarraitu guda noi goxatu arazten da, hor, gauza katea, vale? Gauza katea. Agur lagunak. Agur. Agur.